En Macover encontrarás todo lo necesario para tu hogar. Decoración, baños, cerámicas, grés, material de construcción, te esperamos en el polígono industrial Eitua de Berriz. Lehen Marilomen gindario, berbaiten ibili gara, eta etorreko galdera bat burule. Zu hogeu, opare dikingo dozu ez. Baina guri, nori egiten duzko guri opari bat? Zein zegoan gure oparitzen, zein da gure oparirik kultunena. Gure oparirik kultunena, Durangoko ume, gazte eta heldu guztizek euskera ezberditzen zikien. Hori da guretzako dauen oparirik politena. Eskerrik asko Durango. Bakoitzak dekon familiarekin, gogoratu ez dauzenak, gogoratu urrun dauzenak, ondo pasau, bezarka handi bat egon bat abestiai, eta gure partez, motzu eta bezarka handi bat guztioi, amen guztienoi eta urrun dauzenei bebai. Agur dago! Bueno da!